Gaur retorik era Ternua enpresara, Ternua Group enpresara. E, eta, bueno, gure partite bintza, eta gaur estenizikatu nahi genuen bisita honekin, ba, nolari geran, e, sustapen ekonomikoaren arlo horretan, ba, puztu bat ere berezia egiten enpresen lehiakortasunaren ikuspeditik. Eta daukagu zehazki, eralgi izeneko programa bat, eral gipuzkoa, eta programa horretan, enpresei ematen dugu aukera euren proiektuak aurkezteko, e, batipat, batik ba, lehiakortasunaren ikuspeditik, eta kasu honetan, baternuak oso proiektu berezia eta politia aurkeztu zigun, ba, egiten zuena e, inzidentzia diversifikazioan eta baita ere digitalizazioan. Eta proiektu horrek berak jaso e, du ba, kantidade ekonomiko garrantzitsu bat e, futbol ikuspeitik laguntza bezala. Eh? Eta horren emaitza izan da, ben ikusten duzuen zuen hau, motxila hauek, motxila berezi batzuek eta hauek eternuari ekarriko diote ba, produktu berri bat, eta horrekin ba, diversifikazio hori e, martxan jartzen dute, neurrendu du indartzen dute, eta horretarako prozesu horretan baita ere, ba, digitalak e, dauka, digitalizazio horre dauka importantzi berezi bat, bat nazioarteratze nazio harteratze ikuspegitik. E, Orduan guk esan beharra daukaguna da, alde horretu bintzet, e, jartzen ditugun programak, e, daukatela erantzun oso positiboa, oso pozti gaude enpresek egin dituzten aurkezpenekin. E, Gurgen eukan gutxo gara bera 2 eurotako partida bat e, 2000 eta aurkeztu aurkestu ziren proiektuek e, hogei milioieko kantidadea osatu zuten, beraz ikusten duzuen bezala arrakasta oso handia izan du gipuzkoan, eta egin den selekzio horrek, ba, e, bat e, enpresei, laguntza eskaini die, ba, euren proiektuak aurra ateratzeko, eta besteak beste bat, importantenetako bat izan da, ternua grupek hartu duen proiektu hau. Beraz, gure partatik bintzat, pozik egoteko momentua gaur ikusten dugulako, laguntza horiek, e, benetan eman diotela, kasu honetan ternua grupi laguntza, e, bere apustu estrategikoak egiteko eta bere leiakortasuna sendotzeko eta hori, ba, ba ez zer hori da lanpostu gehiago, aberastasun gehiago eta azkenean, ba, industria beste e, bueno, ba, besteak beste gure herriaren muina dena, bere, gure herriaren bihotza dena indartzeko laguntza dela. Gure aletik eh, eskarrak eman eh, ba, guke, gure plan estrategiko barruen 2018. dakagun plan estrategikoan, bi, bi ege ditugu eh, ga, gabiz lan bat... Eh, Merkatuak ahonditzea eta hortan gabitze bai Estatu batuen proieto batekin, Japonen proiektu batekin eta Europan hemen Alemanian da Frantzian ere bai eta beste ege e, garrantzitsua zan produktuan e, diver, diversifikatzea. Guia testilean merkatu ahonditza zabal badakagu, baina nahi dugu e, Urrengo urteetan, eh, mailan indartzea eta zabaltzea eta hortarako landu dugu hau proiektu, proiektu motxila berri berri hauek eh merkaturatzeko eta eh proiektu bat aurkeztu du diputazioari, ja bueno, nahi dugu eh, eh ba esetua eh, edukizan eh merkatuan. La visita de hoy a Ternua Group tiene sentido porque nosotros estamos desarrollando a lo largo de 2016 y también a lo largo de 2017 un, un programa que se llama Heral GIP, que significa Heralda Tú, transformar Guipúzcoa... Es un proyecto que eh, bueno, solicita o, o da por lo menos la posibilidad a las empresas de que se presenten una serie de proyectos que inciden en la competitividad futura de la empresa. Y en este caso, eh, Ternua Group ha recibido un apoyo de la Diputación eh, que bueno, básicamente fortalece... Eh, su ámbito de desarrollo de nuevos productos y también la digitalización a la hora de distribuir los mismos eh, desde la perspectiva internacional. Y por eso, eh, en la medida en que nos presentó un proyecto francamente ambicioso y bonito, pensamos que ese apoyo de la Diputación va, va a significar efectivamente pues eh, la puesta en marcha de un nuevo producto que, que vemos eh, detrás, que son las nuevas mochilas de Ternua, que, que realmente significan pues, una diversificación. En los productos de, de la empresa. Y pensamos que ese apoyo de la Diputación se extiende a 81 empresas del 2016. Queremos que ese programa se fortalezca, el Algip tenga una nueva fortaleza eh, cara al año 2017. Y, y básicamente para nosotros es uno de los factores más importantes: el hecho de que la transformación, la competitividad de las empresas tiene que tener también un apoyo público porque nos estamos jugando el futuro económico del territorio de Guipúzcoa y pensamos que, que es ahora en el que ahora el momento en el que hay que hacer esas apuestas. Que dentro del plan estratégico que tiene Import Ternua Group del del año 2015-2018 eh, nos basamos en dos ejes. Uno es el ampliar mercados y en ese aspecto estamos trabajando en, en proyectos en el mercado norteamericano, en el mercado eh, asiático y en mercado europeo. Y por otro lado es el, el eje de, de diversificar nuestros productos. Nosotros eh, hasta ahora hemos trabajado muy fuerte en el ámbito textil y ahora ten, eh, con este proyecto de, de accesorios queremos, creemos que tenemos un, un, una oportunidad en introducir en introducirnos eh, con accesorios en estos mercados y este es el proyecto que hemos eh, presentado a la Diputación y que queremos eh, desarrollar e introducir eh, en el mercado.